Entzungo duzuen grabazioa Catalina Araña, 87 urteko Argizorrari egina dago. Bueno, a ber, entzun. Ezkontzeko egunatak kontatzen za, eta nola ospatzen zinu bien, eta zenbat egun, eta holako... Ni egun. Bezpera, eguna eta gero bilagunien familiko indako, 3 egun. Zeratzen zen. Eta bezperati egiten zen abixetu, eta itxesitxeo tabernetan basija bildu, itxen bode egiteko. Basija. Eta gero zaiten zinu ben? Eta gero bazka, ja. Bueno, eskondu. Gu eskondu ginen astizkenakin. Apezaketzuko nuzten nagoetin, zehengatik gero jendietzela faten mesana osirata. Eta astizkenakin, pirmebriesek ez, zen ademaz. Eta gero, pues, bode egun hortan, mesa afan ginen, komun jartu denak egin, da gero gozaldu eta nahi harrijiske. Eta harrijia ekarlo guen, makina, gabinete atoz oso, armaioa, zeraki, armaioa, mesilia, guatzia, eta gero zera harrijia. Dozena ate mandire, dozena ate toalia, eta oitetik. Eta gehoke hartzen ziren buguen, zera lehengusek eta guzia hartzen zituen, eta koltsonak eta doblatzen ziren, eta bi aldetan, hola, meia aten, eta bi aldetan jartzen zituen, zerak, Jesus, peineluek, ez zeratzeko, olaiketez ikusteko. Eta gero ematen zen zera antxa, nifan itzene gizon antxa eta erlia sentxa. Eta angeo bazkal ondoren, dena banaka atatzen ziren. Hau, hau, ez dakitzen bat, hau, ezar. Eta gero denak, kuartuet zeratzen ziren, botatzen ziren harrike dena, gero jende guzia hauza. Eta harren ginen ibili. Eta gero doblatu eta jasa. Gero gogoa, frentziska antzenen nuen. Eta nola efaten zinen, noaz? Nola efan. Joarez, tan dian betzuta Donostia familie, Ferminatxa, tan fotografio eta ezkontzeko eta tan egun pariatu pasatu egin duzkien. Ja, bezala da, lanien. Ez da hemen, txerriek eta gauza hauzieki, den formaki, hola. Eta gero txerri hiltzen zinu bion eta hori nola izaten zen? Txerriek, familiak hiltzen zen, eta egiten zen zeratu, tripotaketei, bueno, lehenbizio dolartu nasi, eta urren egun tripotakeen zeratu, piketu, zerak, lehenbizia arrotza hosi, eta arrotza osten zenien, oztuzen zenien, zeraketan, bota, egin bizina, tripotakeen, hosi, eta oztu. Eta gero, neskatuek, parintek eta juntetu, eta itxeta eman tripotak. Parintizien eta tripotak. Eta txerrikian hobenak, solombo eta kostilek eta denak, apesa handako eta megu handako, eta biztu bendako. Hasi gero ez ere egilizentzak jendia. Aie, hobenak, ongizo denai. Eta hola, eta gehatzea txistorrak etzeratzen da, asko txistorrak txikitu eta prestat eta txistorra bete eta gero sekatzek paratuek eta hori, urte guziko gero sartzen zen zerak, txistorrak olioen tina jaatien, urte guziko. Tina ja sartzen zien, eta oso gehoten zien. Teju pixke epe behia, hori xe. Eta umiek eta itxetan jaiotzen zien, da hori nola zen, kontatzen zu pixke? Zerak, gukalea zeratu egin juguen, sortea egin juguen, ogaten zen emaina lakuntzekoa elbida, izena zakiton. Arrengan afan ginen ikustia, enkarna antionoko akibilok, tokatzen gimari lo akibilok espira eta ja, bestela biharreki, sekula mehikuta afanez, kontuta dazu. Bella parte eratan noten zen ba? Hoi, horreki, lakuntzen bizitzen zen. Eta horzu eta arreki jaitozin, jaito eta zeratu eta arrakaitenek dira, sekuloko akoratzen ez, sekuloko zerak egiten zituan, jaitotziak eta izan esan zituzen, jaitozin da, jazta. Eta petxo, banizuien, iruroi.
Eta jo bateilu bat, nori izaten zen, zenbat egun eta, o... Bateilu bat, 3 lagun eta lehen behilen, bateilu bat, hiltzen bat zenean, lehen behilen, bateilu bat. Eta bateilu bat egin joan, eta zera, koratzen ez, bateilu bat ziren, zurbiek. Abaikua jarri ziren. Mare Pilarren, abaikua, kandilu gona. Hola, zen behaz. Nire izaten zen bateilu bat eta behi. Ja, onki. Eta gero, 3 egun eta bateilu bat, eta zer jendea, nor faten zen bateilu bat, eta bakarrik itxekoak, nola? Ez, Jose Miguelena zein zen behaz. Miguel da, zage zein zen behaz bi aldetakoek, izaten zen bi aldetakoek, batailura behi. Eta bateilu eta gero bazka aile eta jazta. Eta, hola. Eta eskolatan noiz baten zinen? Eskola zenbat urteek, eta zenbat urte arte ondu zinen eskola? Ez da. Nire basate baten nintzen. Galdura asko egiten ditu, hartzei baten nintzen da, eskola. Eta esaten ziten, enitzela tonta. Oke, pasa, ez zite luze. Zeratzen. Sei zen. Eta zeraketik esan dituzkien. Los Ríos da, ez denerdiaz. Los Ríos, azki upona zeraketa, hola. Eta geho, euskeasekoa sole genero honak, zeratu zion euskeaz, eta denutzietu entzuen. Euskeaz emateati, ordu bertzion bagoain, libre. Eta euskeaz kantata akustion. Eta kortazen zen kanta? Nire zu kantatzea? Nire ziguen? Venga, Horra orgoiko gariz ditxu baten, umiak egin jotzak aurten. Umiak egin hamilotxa jan, hause bere kukubaren zoritxarra zan. Hapa, mutilak hapa, kogoz dantza egin. Kaiku, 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 kaiku esnia. Kaiku, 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 kaiku esnia. Eta gero, pues, denbor hortan, apesara behi. Zeratu zuen, fornazionalista, euskeaz egiten zion, den euskeaz horrek egin dotrinek eta dena. Eta zeratu entzuen, erriti bitildu zuen. Eta gero herria fantzen, Alkatia eta Lombre Mikaela eta Oizpadua eta karrazi zuen, eta fornazionalista. Zeratu zuen, euskera egiten zugulakos, horra bertzale. Nor Juan? Don Juan, 40 urte hogei joen zituen. Arren medioz euskera eutzizion hemen, jendek asko. Hora zelakos euskaldun zerpoak zapolarra. Eta gerra gareile? Akortatzen za, ozu ezakizun tokatu, gerra gareile itxezu behintzen, ez? Ez, Miguel ebe, gerra afantzen guia. Goiedua, eta zer espeazion, Pilar, familian espea, eta Teruelen zion, akordatzen ez? Teruelen, usteo Jesus gehiago zen nintzela. Eta Teruel ditor zen, eta karrazi zuen, eta atzea belexu fantzen, eta iniarrak eman zituen. Andreat importan utzita, zera? Además, ezkondu zuen, bueno, ja, gero, Miguelenak ebakarruta dakit, Pilar ezkondu zinen, eman zituen Migueli tabakarotan entzituen, kafia, oso grabe handuzen, bodako egunen, lehen bizitako guen, aidarra ziliek, mehi bat etorri eta pasa zuen, bueno, oia, lehen oertzamino beha. Ez du importaz, oi. Pasatu zakit jo minzetu. Eta hartzaino... Eta gero, plato unikote ekin zielen gauta, azen katoliken oaten nintzen ba. Eta zer zen azen katolika? Azen katolika, pues, zaratzu bien, komunikatu bizinu buen, zero, nio, kantatutan, jo inxiniara behi hartu nuen, azen katolikaki, eta hoi. Eta bizinu ben gio, azen katoliko izan da, plato uniko gerraako. Tixetxe, ze ematen zizuen diru bat apuntetu. Diru bat, ze eman zuen, eta gio, ure mamizinu ben gerraako zerandako. Diru gura, gerraako. Plato uniko hoi. Zuzegu bat jenduta, ahi eman.
Zigia, akordatzen dazki pila. Ez importa, eta hola ja aitzeko, ze akordatzen za gehiena, gazte garaietakoa, txiki garaietakoa, ze goza gazu hola pixka edo... Ne, lan asko egerra, gaztetan da, eskola gutxi filmarat, eta jonki pasatzen ginen. Ibiltzen ginen txonketan da. Gero, behe jesitzuko ez da, A4 esquinas da zaizu bok ibiltzen ziren. A4 esquinas erdian txafan da, bat erdian